Beraien erreferentziak, bueno, telebistan azaltzen dian ari dira, ez? Ba, futbolari eta kirolari gehien txunak, bueno, batez ere futbolari da. Musikari zenbait, asko erreferentzi inglesekoak. Entzuten duen musikie, uneko 80 inglesez edo gaztelaniaz da. Saieste zine da, zuzuket irratiz jeipinken bazu, denda batera bazu, edo zein lekuten musika hori dau. Eta ebez euskal musika, pues ez dut entzen. Pues pare bat kanta, eta hor txibukatzen da. Eta nik normalen gehiago, pues, kanpoko musika ez, inglesez, batez, Nik euskaldune gehi entzuten dut, pues, ez da, pixkoa denetik. Berritxarrak, betagarri, ieskide, ez da, kentzazpi, esnebeltza, gustatzen zait. Nik, osea, denetatik pixkoat, osea, dauket euskal musika asko, batez kentzazpi eta esian talenak gustatzen zaizkitela. Ez musika lasai gehiago gustatzen zaizkit hor oso fuertek eta gorrak baino. Eta kanta batzuko la sueltoak inglesez baino gehien bat euskeaz. Ba, ni gehien bat euskal musika eta euskal musikan barren eskatarrok taldek asko adibidez, Berri Txarrak, Entol Sarmiento, Arkada Sozial eta antzekoak. Osak, bueno, kuadrilla berekoek, bineo nahiko anitzak, ez? Gustoak nahiko... Bai, bai. Ba, adibidez, nire ilusinua egiten doz, ba, Berri Txarrak musika taldiek alako arrakazti eukitiek. Ez nien az bereziki Berri Txarrak salie, baina pentsetan odala talde bat, hizkuntza aldetik, oso zuzen egin duzena letrak eta kontzeptuek eta danak. Bueno, Berri Txarrak eta egiten egianak, horiek ikerari egiten, ez? Baina, bueno, baita Euskadi Gaztean entzuten dian beste guztiak ere, ez? Ba, kentzazpik egin duna, pentsak kentzazpik egin duna. Euskadi ziteko joereik ez daukatenek ere ezagutzen dute, kentzazpi. Eta euskaraz kantatzen jarri ditu, kentzazpik. Hori da, modernua, hori da, eguneroko diskurtzora egokitzen nahi dan zerbait dalako, ez? Uztete musikalki, oza, Euskal Herriak izan du zona, eta esen emakarrik, ez? Eta euskal musika gaur egun ere, kiston, kalidadeko lanak sortzen nahi dala, ez? Oda, bada guaia, bada modernua. Gainera hori musika euskararen kulturara hurbiltzeko aukera oso polita da nire ustez. Euskara ikasi baino lehenago, bai, baino lehen.